Ni luzera. Azken aldi honetan, aipatu izan dugu, behin baino gehiagotan, uda gerturatzen ari da. Ai, opor kontuak eta bar... Berotasuntzu dena, hori itzen da, eh? Berotasuna hori da gure kuadrilako WhatsAppean. Ah! Ez katoz bat, ez dugu adostasun egin lortu, ze plan egin. Bi aukera, edo astebete herri osan, edo munduari bueltaman. Horretarako behar genituzke bi aste, akaso. Orduan, ez katoz bat, eta azkenean batek esan zuen, Antxon, ilazkik erabaki dezala. Nora joango garen gu, kuadrillako launok bidaiatzera. Ta ilazkik esandako hori, ameto. Zu modernoa zara. Ega esan bai. Ba, orain baki zer da modan. Bai? Benetan, eh? Albania. Albania? Bai? Albaniko kosta. Kuadrilla. Albaniara goaz, txalo bero bat! Joazen! Listo! Jata! Erabakita! Erabakita! Albaniara goaz. Zendo? Eta zu gurekin, nahi baduzu. Ba... Hori oso moderno behar genuke horretarako, ia. Ega esan. Bikote, libe eta inigo. Gabon! Gabon! Bide batez, zuek nora? Gu, galdera ona. Eklarin bihotu gero, azkiren batolan. Ze, bueno, gogoraziko dugu, miluzeko lehiakide bikote izatez gain, bikote sentimental. Bizitzako lehiaketan ere bikote zaretela, nola bait? Bueno, bai, horretaz aparte beste jendatea zebiten guz, viajek eta... Abaita ere, ja, ados, ados. Ez dakizu ez, zuk lan, libe? Bai, eke libreko eta azteren bat, baina sobre la marcha. Ja, eta inigo kere... Segun aventura hau nola bukatzen da. Ah, oso ondo, klaro. Segun zemat dirudeko egun. Ia, diru edo, eh? Herri osa edo mundu harri buelta, aldea dago, noski, mundu ezagutzetik ezagutzera. Momentuz, 161 €, 6 saiotan, eta beti hortxe, sokatiran... Gaur de sokatiran altzeko prest. Bueno, prest behintzat, eta gogotxu. Bai. Hori da tabalekoa, animo. Oian eta Maider, ze moduz? Ondo, bigarren egun hauren eskentzat, 260 €. Esaten gabiltze santutxu gara eta bera, baina horizon bizizara. Bai. Herri ederra. Seguru zaude, santutxu. Oso ederra, oso ederra, oso ederra, bai, bai, bai. Bueno, santugulako bestako ez Hernan inlanien eta... Bai, bai, bai. Eta, ja, santutxutik atara eta bilgotik atara eta ja horizu aldetik. Kostaldera, Gipuzko aldera, bai. Oporrak esaten gabiltze lako, baina hori opor egiteko... Hori ere bada opor gune bat, bai, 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 oso. Bueno, baina, santutxuko festak ere izaten dira udaran, orduan, bi aukerak erukitzea lujo da, eh? Tenetarik, bueno, Maider, 260 € esan dugu, euro, bueno, hori zora zuteko edo inguruen edo... Bai, bai. Zasotarako balioko du. Bai. Zeiten zinarekin gatoz, gaur? Ba, aurrera. Bueno, hemen jarraitzeko. Osondo, ba, eutxi, maiari, eta ongietorri. Eta eutxi zuek ere maiari, eta etxean sofari bikote berri da torreta, miluzera. Aimar eta Odei, ongietorri. Eskerrik asko. Berdin, eskerrik asko. Bilbo eta Raimar, Gasteizarra Odei. Klasean ezagutu zenuten elkar. Hori da. Ibertsitatean, ez da? Biok ikasi genuen IBEF, Gasteizen. Hori da. Eta hortik aurrera lagunak egin ginen. Eta bizimodu ere nolabait, jarduera fizikoari lotua. Aimar, irakasia zara. Hori da. Baina horrez gain, Bilbao basketeko arrobiko entrenatzaile. Bai, ala da. Hasi nintzen, bueno, betia nik entrenatzaile bezala ibili naiz, umeekin eta holan, eta bueno, hain dela urte batzuk hasi nintzen Bilbao basketen, deitu ninduten, eta hor jarraitzen dut. Ondo, Aimar. Ba, bai. Arri horiek landu, arri bitxi bilaka daitezen hori. Hori da, hori da, helburua, gero bidetik ikusiko dugu segertatzen den. Bueno, ibili, bintzat. Helburua beti da hori. Hori da, Odei, zu ere Gasteizen, Samaniego eskolan. Bai, hori da, bai, irakasle, aurten Samaniego eskolan, eta, bueno, leku ezberdinetan egon naiz, hain bat urte Arabar Herri esan, esan duzu, 8 urte ez egon nintzena, hori da, zei eta, ba, ez errez, bat okatzez egon. Batera eta bestera, gainontzean zuere saskibaloi jokalaria? Bai, bueno, saskibaloian aritzen naiz edo, jokalaria baino, baina, bueno, biok saskibaloi mundukoa. Zapatila jantzen dituzu. Hori da, hori da, saiatua, aritua. Oso, no, eta gero, elburuei dago kienez edo, Odeik, etxeko konbongetak finantzatu nahi dituzke? Bueno, etxe aur daukagu erdipurdi, etxe zar batean sartu ginen, eta bueno. Kexak ari da etxea, ez da? Bueno, hori da, behar du, zeo zer. Sofan eseri eta etxeak egiten du. Bueno, sofa da daukagun honen agian, baina gainontzekoa. Zora garri. Ea ba horrek ere zer bat, igual ematen du mikroun hilabe berri baterako. Hori da, pareta, gurra, bakizu. Aimarrek nahi du etxe ibiltari bat. Bai, bueno, lehenengo ideia da patinete elektrikoa, baina hortik pasan nahiteke autokarabana batera, segun eta zenbat diru irazten dugu. Bi horien artean. Hori da, nina guardian hori, Herriosa edo munduari buelta egotea bezala da. Patinete bat edo autokarabana bat. Bata edo bestea, segun eta non jartzen nahi zen, alde batera edo bestera joango naiz. Izpiritu jator horrekin, zerbait ona egingo dugu, seguru, eh? Zaitxu herri bigote. Mutileko ongiet horri eskerrek asko goti erren hemen, zua izesan, beste horren beste aztera guaz. Erantzun eman da, 0 bat, 10, 1000 milioi. Bueno, ondo.
Zein da gustokoena, zan ardugu. Arazuetan zero, hori da, eta maitasunean milioia, klaro. Ikusi dut denak esan, milioia, milioia. Eta gero ikusiko dugu zer den baina. Libete nigo, hasi gengo gara, upazuek, denpara. Jarri burua dantzan, eta esadazu amar gehi zero zenbaten. Amar. Txal zerregeak, baina inglesez horrela oskatzen du. Bat. Orain solfeo klasea, emaizki jaztu bi nota jarraian. Zero. Mi, la. Ez da Einstein izan behar, eunzati amar zenbaten asmatzeko. Amar. Amarrari, kendu aurretik doan zenbakia, eta geratuko zaizu. Zero. Partida utxean geratu da, zenbat gol sartu ditu etxeko taldeak? Zero. Bomboia trumoia eta errimetan urrengoa? Milioia. Bota Imagine Dragons taldearen abesti bat. Bat. Zero. Klikak zitzlak. Ondo, hasi gara. Sokatira da bidean. Nola baita ez da? Seirekin, iruro behi puntu! Oiana da Maider, zegoen txanda, hasiko gara puntuak pilatzen. Oiana, bazen denbora. Alaitzek eta Maiderrek estizko ametsak izan zituzten. Zenbat zehazki? Amets. Bat. Ez horregatik, erantzun dit. Nik hainbat esker, eman dizkiot eta. Mila. Kaixo, Hilary Swank, zenbat dolar baby? Milioia. Zaizar Vitoriak hainbat metro sartu zituen bere leberrian. Egun. Nataliaren urtebetetzea da. Esan, zenbat kilo zorion dizkiogun eskaintzen? Mila. Erromatar zenbakiz emezena guretzat? Mila. Esan txangoan kantatzen zenbat sardina hasiko garen kontatzen? Bat. Zenbaki honen izanak adierazten du zenbakiak berak, zenbat bokal dituen? Bat! Bat! Ondo, nahori da ikastetxe giroan eta zabitzatela. Sardina bat! Autobus atzean dena garratuta. Ez duk ere arro... Nire umetako oroitzapen honen atako bat. Gua. Zalantza barik. Gua, txitsi. Eta barri, nuna egiten behar puntu! Gero! Agunak izu dut, triboren berbelez. Herri bako txien alda ere ezberdinatako. Agugu, txitsia, gua. Nola abesten den? Aimarro dei, baina klasiko bat, danok batzen gaituena. Hori da, garrantzitsua. Euskal ere zerkia izan litekena, bide batez, beti ari gara ez da bai dan, eta Gernikako arbola. Boa, sardina bat! Hori da izatea. Amai, infinitoa. Hori ba? Ondo, Aimarro dei, hasiko gara, puntari izan? Bai. Oazen denpora. Nire amesgaiztoa izan da, azterketaren notan hausia ikustea. Zero. Superheroien artean, bakartiena da. Bat. Batman? Eta nola zioen lema ark, superbat, pila... Bat. Amar menderen barruan zenbat urtze dauden jakin nahi dut. Eun. Mila amar mende. Bizilagun dirudun horrek horrelako asko dauzka. Milioia. Etzara intsektu horren zangoak kontatzen arituko ezta, izenean daukazu erantzuna. Eun. Esan zenbat jokalari kantxaratuko diren, Bilbao Basket eta Baskonen arteko norgehiagokan. Amar. Haupa, termometroa honen azpitik ikusten baduzu, txamarra potoloen arzatzen. Zero. Amar, zio puntu bat ere bai, eh? Bai, presioa. Zenbat jokalari kantxaratuko dira, hori gaizki erantzunezkero. Zenbatu ditut duruan. Osoto, zora garria, Aimarrek amar, eta zeirekin iruro, ibuntu bigote. Bazen ba, izilik orain, libe, prest? Bai. Ia, hartu lekua, momentuz markagailuak oso berdin duta, badakizu nola egin berden hau, beraz, egin, debora. Betaurrekoak, buzoa, esnorkela. Ba, bai, esnorkela egin, ondo. Artu, iriki, atea, sartu, eseri, fotomatoia. Oso, ondo. Arku bat... Ia, behiratu ondo? Batiat... Olagarra bat. Eta? Sepia bat. Hanka, olagarraaren hanka. Zortzi hanketako bat. Tentakuloa. Tentakuloa. Bai, garro bat, bai, garroak. Garro. Tentakuloak. Olagarro, klaro. Txapela, kotxe bat... Leiatia... Segi, lasai. Depositoa. Demora dago. Depositoko zuloa... Depositoa da? Ez. Ah, oso ondo. Retrovisorea.
Bai. Atzera goizpilua. Bai. Bikain. Pasando. Pasando. Eh? Erraz. Ja, praktika por bat hartungo, eh? Hau gazu, eh? Laura, kaupazue, klaro gehi puntu. Oiana, Maider, ikusi duzu ez da? Ba, beste hain, beste orain. Oiana? Ez, Maider. Maider, jugo orain. Aldaketa. Ea hobeto marratzen horren. No, hartu baletua. Ba, arriba, bai. Miluze probatzeko ere badao, eh? Ez joan, etxera gero, inintzioa probatu gori duzke. Probatu lasai. Ia esperimentua zer moguzo zerazen den. Demora. Aria? Bai. Hortzetako aria? Bai. Ja ba, Maider? Bua. Arrazten orduan. Pertsona bat, animalia bat, zaldia, behia... Bale? Oso ando, segi, eh? Zaldia, behia, zalduna... Bale? Bale, eta hori daukagula ia? Hipodromoa... Bale! Errepidea. Ondo? Erraia. Gurpilla. Badena. Ez? Bero. Koska. Pintxazoa. Errepidean. Koska esan duzu. Bai. Badena. Ai. Ez da badena, eh? Ez zaitateatzen hitzan, nago zubeste batein. Zer da hori? Bai. Buloa. Bai. Sakatu aurreko gamez ez? Eta esan orain. Zuloa. Bai, bale. Bale, ados. Bi segundo, azkar. Kuadroa, lehiua. Zare, Maider, bale. Oso, oso, ondo. Autoztinea falta? Bai. Ondo. Bai, zuloarekin ez altzera ez aurrera, baina zenen asmatu dugu. Iru, iruro gehi, oso ondo. Oso ondo, autoztineak barri. Bai, bai. Nien isekula izan? Oso modernoa zarela, ez nago ez? Ez. Gero gu autoan ere sartzeko askotan... Bueno, aventura izango litzateke, bai. Beste aventura bat, ez da. Biak ere ziketa fizikoa ikasi da, gorputa zitzeneko prez, noski. Bai. Neymar ikusi dut, ere ziki gogotxu. Bai, bai. Bartu lekua, kontuz, akaso imintzioen arrobitik profesionaletara salto egingo duzuta? Ez dut uste. Gu orain ikuskatzaile, animo, demora. Imintzioka? Yeah. Bai? Bai. Bai. Luma... Ez ez, ondo ari gara. Tanta, iea, burua... Bale. Burua zala, burua zurra... Betaurrekoak ikusi, sinema pantaia... Ez. Entzun... Zer dabil? Eguzki hartu... Bale. Eta? Krema... Eguzkiko krema, erre, erredura... Bai, eguzkiarekin erre, ondo. Iau... Errepidea, errepide, autobidea... Bai, oso, no? Bale. Bigarra marrazkia. Aulkia. Pertsona. Aldaka, belauna. Tibia. Mugitu, beste bat. Bota, bota! Igea, tanta, burua, pentsatu... Ez. Zorria... Ez. Igean zauz. Igea... Txana! Igea urdina, bai. Txana bat, bai, eta moda kontuak ere aipatu ditugu. Oso modan daude zementuzko bermudak. Bai. Aimarrek alakoak margotu baititu. Oso sendoak, eh? Litzatuta zeuden. Bai, bermuda, bermuda batzuk ziren. Bale, bale, bale. Hankak ondo banan duta. Ondo. Pasada ilea girea, hartetik. Ni berro gaiak pasuek! Itzaskutua, isil-isiliketik bairu horren probaragoaz eta itzaskutua nortxe. Berbak eskutatuta eta badu inigo bereleko hartzen, gakoak eman da, bueno, asmatu nahi ditugulako. Guazen, denpora. Ipurdian? Zuloa. Txakurrek? Guztana. Bez, sinonimoa? Isatxa. Bai. Miarekin? Miazkatu. Sinonimoa? Miatu. Gipuzkeraz. Txupatu. Bai.
Herrian. Gerrikoa. Paso. Urrea. Zilarra. Kontatzeko. Kilateak. Oso ondo. Partiduan. Irabazi. Erdian. Baloia. Relajatzeko. Deskantsua. Oso ondo. Aupazue. Oso ondo. Ibe, ez, horrela, ez duazun horpegirik ez jarri, eh? Onak zarete, eh? Oso onak! Laurogoi puntu! Bai, bai, bai. Ondo! Ianako Maider bat, itatita. Ia, ganorazte egiten dugun, zer egina? Badu Maider. Maira, eta ia harintasunaren barruan zenbat hitz. Eskutu asmatzeko gai garen, guazen denpora. Paso. Estatua. Estatua. Askatasuna. Euskal. Herrialdea. Paso. Sherlock. Holmes. Bilatu. Hiltzailea. Lurrean. Aztarna. Sinonimoa? Oinatza. Paso. Whiskia? Torri! Torri Maider. Pena! Arrastoa. Bai, oroar, arrastoa bilatzen ditu detektibeak. Guere arrastoen atzetik abiatu gara, baina demora bukatuen erako, ba, punturik ez, kasu honetan. Aimarta da iba zauen txanda eta denetarik ikusi dugu oso ariketa honak eta ez zorron bestegia zagertatzen den orain. Nordue? Ni. Odei hartuleko mesedez. Oso ondo. Oi. Ba, hortxe zauen txape, eskutatu ditugun itzoiek eta ia zama puntu. Biltzen dituzuen, badatoz, denpara. Erantzuna? Galdera. Bikoin. Lasaitasuna? Urduritasuna. Antzekoa? Nekea. Tenkatuta? Paso. Zuk? Nik. Hemen? Peinu barik. Parte hartzailea. Paso. Paso. Paris? Frantzia. Inglaterran? Londres. Oso ondo. Bai! Oso ondo, oso ondo. Bai, ez da erraza, eh? Aste burua zen eta astea erroan zegoen, baina pista honak eman ditugu. Londresi esaten diote Ingalaterrako Paris. Ala ezagutzen da. Bi zuzen erantzun da, 40 puntu! Riboren berben atarian, Martza Gailuetan, 40 puntu, gauta izarte gaur nietan, 130. Berbak. Arnaz hartu, glups egin, guztiek, lehiakide guztiek, hemen danok adia diegon, erreboteak daude, bakoitzak bereak erantzun harko ditu. Libe, zauazi, guazan denpara. Arpoia. Arrankazia. Bikotea, parea. Garbala. Arpoia. Arrankazia. Bikotea, parea. Zoko zaina. Oiana. Arpoia. Arrankazia. Bikotea, parea. Garbala. Arpoia. Arrankazia. Bikotea, parea. Araldea. Buru soila, soila. Eluntzia. Aimar. Arpoia. Arrankazia. Bikotea, araldea. Parea. Araldea. Buru soila, garbala. Emar, zer gertatzen da, horbaitek baloia uztaira bota eta sartzen ez bada? Hartu behar da? Ez duela balio, baina normalean pilota ateratzen diren eskutik. Bai, baina hartu behar da bueltan errebotea. Ah, klaro, bai, bai, bai. Soder nezu, eh? Zaski bali jokalaria. Hombre, bai. Errebotean, 20 puntu, bikain! Bai, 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 bai. Hortxe erne, eh? Bai, pentsatzen nuen azkena esen ira emango. Oian eta Maider.
Bigarren taula, egiak ondo zabaldu oiana, sorteoan guazen denpera. Zurra, azpeitian. Azpila. Zurra, azpeitian. Arraia. Alferra. Isabel Gorria. Emar. Zurra, azpeitian. Arraia. Alferra. Azpila. Zurra, azpeitian. Arraia. Alferra. Kalamanka. Krudela, ankerra. Isabel Gorria. Aska. Menztu. Azpila. Zurra, azpeitian. Arraia. Arraiarekin geratu gara, pentsatu duen paramaitu dela. Azka, azpila, neu emozionatu. Bueno, baina errebotean, bat sartu da, arraia zuentzat. 10 puntu. Aina roda, hiru horren taula, zebek hasi erantzuten. Vale. Ate joka daukagu taula hau, bazen nahi marzen, para. Autoari kolpea eman, azkoitian. Taka eman. Uala. Zipua. Autoari kolpea eman, azkoitian. Taka eman. Uala. Azpela. Dibe. Autoari kolpea eman, azkoitian. Taka eman. Uala. Edea. Belarria. Auka. Autoari kolpea eman, azkoitian. Taka eman. Uala. Edea. Belarria. Zipua. Oiana. Autoari kolpea eman, azkoitian. Edea. Uala. Edea. Belarria, azka. Eskibaloi partidetan ere, azken segundotan, gauta asko alda ditezke. Errebotean, kasu honetan, sandutxu, 20 puntu. Marka galioak, onela geratu dira, 50 puntu. Lirek eta nigo, koianak eta baiderrek, 150, aimarrek eta deik, 160. Eta hause ba! Ui, hau da, eh? Ui! Larri ginen, Oiana Maider, hause izan da azkena. Larri, baina bukatu da orain denbora, bukatu da miluze. Egin dezagun balantze txiki bat, Oiana, ze sentsazio? Ona, oso ondo, ba, gure erronka zen gutxienez bi egitea eta prozesu guztia egitea, eta egin genuen, gaur ez da posible izan, ba, bueno, egindakoarekin gustora. Prozesua aberasgarria izan da. Oso, bai. 260 €. Bai, hori ere bai. Hori ere bai. Eta horrez gain, Maider, zer emango dugu etxera miluzetik? Ba, oroimen ona. Bai. Gustatu zaigu, ez dakit. Ba, fenomeno. Urrengorako, ba hori, animoa. Beste multa bat ere bai. Urrengoan bat animatzeko ere. Bai. Eskerrik asko, eskerrik asko. Miluzen, aurrera gina horretik. Bai. Beste txalo zaparrada bat banatu barra dukagu, txaloki bat. Irlandan izan da, Zumaiako Peio, gure laguna, eta bertatik argazki bat bidali digu, bertan errepidean hause ikus daiteke. Lana bus. Zinote dau, bueno, kontua da, gaelikoz lanak erraia edo bidea esan nahi duela. Baina bide bat ezkitazio ondo legoke, lana bus bere horretan ona ekartzea, importatu ideia hori, horrela, lanera joateko bazara, errail berezi bat autobusez bertara joan zitezen. Jendeak autobusa aukeratu ezan. Txalo bero bat, bai, eskerrik asko! Txaloek berrotan gabiltz, baina oso txalonak ditugu miluzen. Opa, Urango! Bai, Gurutziaga ikastolako gure ikarazile! Gurutziaga ikastola! Oso ondo. Zerotik, hasiko gara bigarren fasera, sailkatu garalako, libe inigo alde batetik, ondo? Ondo, zer eginako eteta. Aimar Rodei, ze moduz, ja? Ondo, leku eginda. Oso ondo. Libe inigo, hau ze izango da, marmotaren saioa? Hoxe, izan berrun, marmotaren eguna. Espero dugu ez marmotak atzen. Ia, bi, atu eta gero zokatiran, ahi, eta... Esanakoa, oraintzi hasiko ditugu finalera joateko lanak, bai? Finalera. Guazen ba. Libe, demora, Bizkaiko kostaldeko Mendebaldeko azken herria. Mendebaldeko... Muskiz. Bai. Napoleonek handia osatu zuen. Imperioa. Ikain. Antzinako erroman, herritarrak elkartzen ziren eremu nagusia. Oroa. Oroa. Mendia eta ardoa lotzen dituen edukiontzia. Baitza, ez? Ez. Mendia eta ardoa zu... Mendira ardoa emateko? Ah, zatoa. Zatoa.
Onarpena adierazeko bi aldiz eman beharrekoa. Baietza. Baietza. Ingurukoengan begirunea eragiten duenaren doain berezia. Bilura ez... Begirunea eragiten du... Izan dezakezu edo ez. Upizkaba dauka goe, jazan. Karisma, nekez askatuko zaituen doktrina itxia. Sekta. Bai, likidoak eta gasak garraiatzeko tutua. Pipeta... Beba dagor. Probeta. Ez da. Odia. Errezago, odia. Odia, odia. Tutua edo odia. Ondo, zei, hau bazuek, iruro gehi. Hala bota dut, pizkaba merke baina. Karisma pizkaba dut, hau ez diazki. Zer? Ta? Zer? Zer bat. Zuek? Bai. Karisma, bai? Euski. Bilbon zoazela eta, boa, ana, Imar. Bai, horrela. Hago gehi, gazteizen eta. Zia, kitxekite dute. Sekulakoa. Baea karisma horrek puntuak erakartzen dituen. Hori da. Bai? Definizioak, temora, Imar. Telefonoko pina azuz gero, biziko duzuna. Deskonexioa. Bai. Zuraren zati mea eta zapala. Egurra horrela mea. Bai. Hori da. Hora zentzai horri. Guafa, ez dakit. Guafa, ez da guafa? Probatu. Egur xafla. Quebecen hitz egiten den eta latinetik datorren hizkuntza. Frantsesa. Osondo, laminek urrezkoa eta Donostiak haizearena. Orratzia. Osondo, behar dena egiteko nagirik ez duena. Langilea. Osondo, norbaiten aurka pertsona talde batek antolatutako ekintza. Ai, norbaiten aurka talde bat elkartuta. Kontra antolatuko dugu. Ez dakit mozioa... Zer? Ez. Konspirazioa. Oilasko platerka daun batek behar duen likidoa. Salda... Eh? Zatza... Za? Zatza. Zondo, bai. Zondo! Bostaz matuta! Eta rogei berrogeita mar puntu, zomar kabailura. Deiren abil, horrazide, laminek... Igual lamina izan nahi egunen baten, eh? Bai? Beti nabil ni horraz izanaz, bai. Hortik. Eroglifikoak. Bai? Boi. Bai. Bota. Bino inigok, bota. Bota nahi zuiena, danaz matuko. A ber. Oinarte bai. Oinarte bai. Gogorera azten dizu egora, oinarte bai, eh? Kontu. Lehenengo eroglifikoa denbora. Euskarara itzuli dute. Saia. Saia. Bai. Saia. Zerri adik. Zerra bekoa, klariona. Klariona. Saia. Kera. Osondo. Klera, saia, klera. Osondo. Bonsai, bonikez, saia eta klera. Eleken dute, kera, saia kera. Osondo. Bale. Argitaratzeko honena den generoa esango nuke. Zeba? Presio gutxi. Saiatu naiz. Zu. Eta ona. Saia kera, ba? Eta? Uf, konturetzen nahi... Uf, ondo. Bai, eh? Arindu beharko da. Arrentzeko ziron duen, eh? Digar nero glifikoa den para. Ze goztoa dagoen? Bat, ta, osea, bat, at, bai, batata. Zein? Batata. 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 Bat, oso zori, bilektorako gantzita denuen. Bat, at, a, batata. Oso ondo? Batata errea. Goztoko duzu, eh? Batati baino goztua, hue. Bai. Bai. Tenerifen asko jaten da. Tenerifen hon zinen? Bai. Inigo? Bai. Zama den poron zinen? Urte terri honeiz. Urte terri. Urte terri. Hey. Batata jaten. Bakarrik. Batata eta batata. Batata. Iru garrera glifikoa guazten den para. Bidaia egin dute, eh? Aria. Ferrarian. Oso ondo. Oh! Oso ondo. Zerra bat ikusten dañuen? Arian. Ferrarian. Oso ondo. Ba, gauza bat esango dute, eh? Cabanino rampanti, ondo dago, baina Ferrarien ikur modura eroglifiko hau. Ja. Ferra bat eta ari bat. Ja. Zein darra, eh? Lauro gita barpuntu. Ferrariko ikurra da Cabanino rampanti, ez? Uste, bai, ez, saldia, bai. Bai, Cabanino rampanti, ala, duzena. Bai, izan nuen Ferrari bat eta... Claro. Kadetu nuen. Oso ondo, vale, beti ikasten du. Bueno, Imar, rodei, izan moduz, eroglifikoen aurrien, eroglifikoen atarian... Eroglifikoaren arabera. Beti, ere. Hori da. Bai, bueno, egiteko prest. Bai, saiatzeko prest beti. Apazuek, erengo eroglifikoa denpera. Leinu batzuetan oraindik badute. Txi, zapia... Ez, irakurri, zer da? Poltsikoa. Bestera batera. Sakela. Bestera batera.
leinu batzu eta oraindik badute. Beste era batera? Poltsiko, zorroa. Patrika bat. Patrika. Pa, tri, arren ikurra, arka. Patriarka. Vale. Vale, a dos. Ira, justu hau, ba hau ez. Ea bez. Bueno. Horrela, akaso? Horrela, hori da. Bueno. Ba, akaso, bigarrena, denpera. Samuraiak erabili du. Kana bat. Katana. Vale. Katana. Bai. Segi. Katana bat. Katana bat. Ah, katana bat. Ta, ta, na, sodioa, bat, katana bat. Osando. Ondo, ondo, ondo. Vale. Hau beto patriarka baino. Bai, bai. Ez dugu gogoko patriarkatua eta... Hori da, segua, eta gainera hori, txalo horoan ez ez. Katana da. Hori, jende horrentzat, eh? Iru barna, denpora. Putzuetan ateratzen da? Lodia poli... Lodia ez, venga, bestera batera. Potoloa. Potoloa. Vale. Loto... Lolo, ogi... Loto... Ogia ez, zer da? Orea. Bai. Lo... Irakurri? Lo... Putzuetan ateratzen da? Lotoloa orea. Lotolea. Lotolorea. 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 Vale. Ez datu zuzete zan? Ez. Ez. Inigo bezaledik. Nik uste dut ez dutela zan. Ez, ose, horre ez dakit duela. Horre egon gara baina ez dugu entzun. Potolo, pe aldatu ele gaitxik, lotolo. Eta orea, behiz, eh? Behien, orduen, masa hori, orea. Lotolorea. Zaskibaloian ikasiko zen duten, Aimar, epaileak erabaki bat hartzen duenean. Bai, errespetu behar dela. Bai, hori da. Ba, errespetuz. Talere, hogeita mar puntu. Ja. Esango dizugu, bai, miluzen barra daukagula unero. Ah, bai? Baina guretzako. Eta ikusten gabiltza. Esan du estu esan, bai, barrarekin gabiltza. Baina horrein dik gauzasko daude esateko. Miluzeko eskuari esker, besteak beste, bi esaldi ditugu ezkutatuta. Dibe nigo, zuen eskua dause. Ufa! Eta enuntziatua, Aitzol Atutxak esana, amen! Aitzol Atutxa aizkolariari entzun diogun zerbait orduan. Batera aizkora, eta hasi lanean. Oazen, zein koloretakoak ziren aurten arte Ingalaterrako emakumezko futbol taldearen galtzak? Zuriak edo gorriak? Gorria. Zuriak! Aimar Rodei errebotea, zein koloretakoak dira orain Ingalaterrako emakumezko futbol taldearen galtzak, urdinak edo gorriak? Gorria. Ez, gorririk ez. Zuena eskua, libe inigo. Zein da Lucia Lakarra dantzariaren jaioterria, Zarautz edo Zumaia? Zumaia. Zumaia erra da, bai. Oso ondo, T, letra, askatu. Aurrera. Non daude Apalatxe mendiak, Asian edo Amerikan? Amerikan. Zen, bai, libe eta inigo bere egin ari gara. Abokala. Eta hirugarren errondara. Laugarrena, barkatu, dagoeneko, non sortu zen Mugan musika taldea, Donostian edo Irunen? Irun? Donostian. Zeman musikarik osatzen dute Mugan musika taldea, bost edo zazpi? Bost. Zazpi dira. Akatz desente. Bosgarren erronda, eta ikurroiek mantenduta, nork ditu Grammy gehiago, Beyoncék edo Aretha Franklinek? Beyoncék. Hori bai, duzen. Erre, izkia. Aitzol Atutxak esandako zerbait orduan, eh? Libe inigo. Hortxeari gara, lanean, seigarren erasalto, ezta? Bai. Zein da egan egiten ez duen loroa? Eganpe edo kakapu? Kakapu. Kakapu. Ai. N. Eta honek akaso argitu du zerbait. Lehenbiziko hitz horretan. Sikiera. Li behin igo, aurrera. Bai. Zazpigarren erronda. Zein herrialdetako banderak ditu izar gehien? Uzbekistan edo Txina? Txina. Rebotea. Zenbat izar ditu Uzbekistango banderak? 8 edo 12? 12. Oso ondo! Zeta! Zeozer irakurtzeko moduen. Hasieratik hasita.
Zuena eskua orain, ez dakite askatzeko baliatu nahi duzen aukera? Oraindik ez. Oraindik ez. Aurrera ba. Nondik dator bakeroak izendatzeko Jean hitza? Genovatik, New Jerseytik. New Jersey. Ezpa, errebotea libe inigo. Zer dira manoletinak, eskularruak edo zapatak? Zapatak. Bai. I. Bokala. Aitzola tutxak esan zuen, behin zerbait. Tortxe daukagu ezkutatuta, erdi agerian ere bai. Libe inigo, bi errondaren faltan. Askatu nahi duzu orain? Az. Ezpa, aurrera. Zenbat balio du lanperna kilo batek, 40 euro baino gutxiago edo gehiago? Gehiago. Gehiago. Oso ondo. O, horrekin? Zer zer irakurtzeko aukera zabaldu zaigu? Libe inigo. Bederatzigarren erronda galdera zuzen erantzun da. Esaldia askatzen saiatzeko aukera oraintxe, edo bestela 10. Azken errondara salto. Beste bat. Azkena beraz, 10. Noiz izan ziren Pekinen Olimpiar Jokoak 2008an edo 2016an? 2008. Oso ondo. Ka. Eta honen bestez bai, bukatu da. Esaldi honen induzketa prozesua. Eta komodina lortzeko dan, asmatu barra daukagu. Hor ezkutatuta zer daukagun. Libe inigo. Badeko. Bai. Bai? Askatu ba, ozen eta argin esedez. Tontorrera ez iristeak ez du izorratu. Behar? Ez du izorratu behar egindako bidea. Izorratu behar? Duz? Duzen, oso ondo! Oso ondo! Oso ondo! Elkarzketa baten adierazi zuen berak. Esango zutien, ebret debilidadietako datala? Aitzol? Bai. Gustoko duzu, Bai, zei atorra dan, bai. Ja, ba. Komodina! Eta nolabait marmotaren egunari aurre egin diogu. Oso ondo, libete nigo, oso ondo. Komodina lortu baituzue bintzat. Aimar odei, bestaldean ere aukera dago, hortarako. Zuen esaldi hause. Eta hau ere, Aitzol atutxak botatako, da? Bale. Beraz, ekin lanari. Zenbat metro ditu munduko zuhaitzik altuenak, 110 metro baino gutxiago edo gehiago? Gehiago. Zuzen. Azteko, I. Bokalari emango diogu buelta, I guztiak oiek. Hagoz aurrera. Zenbat urtetan dago munduko adin errekorra, 112 edo 122? 122. N. Hirugarrena. Bakarra. Zeinek ditu kolore gehiago banderan, Laosek edo Seychellek? Seychellek. Bikain? E. Ari gara bizkanaka. Zein da Peru Galbete musikariaren jaioterria, Usurbil edo Añorga? Añorga. Usurbil, libe inigo. Zein ez da Usurbilarra, Joseba Tapia edo Jakoba Errekon? Tapia, Lasarte arra da, Lasarte bizida, ez da gino jai esan. Tapia. Ikain. O. Kogon izan, aurreko asmatu baituzue, hau ere Aitzola Atutxaren esaldia da. Bosgarren errondara salto. Zer da Kenpo Kaia? Kirola edo Jakia? Kirola. Kirola. Bai? Jota. Begiz, jota zuek ere. Esaldian oski, bi aldeak erne. Bikote aurrera, ez da? Zeintzuk dira gazte zuloren koloreak, berdea eta beltza edo urdina eta beltza? Jasotzen. Uria da, berdea. Berdea eta beltza. Oso no. Ah, bokala askatu dugu. Zeo zer? Zeo zer bai, oso. Zeo zer, hasieran zeo zer irakurtzeko baliagarria. Askatu nahi duzue? Nik ez. Nik ez. Zazpigarren erasalto orduan. Non du jatorria baklava pastelak, Turkian edo Portugalen? Turkian.
Erre. Dastatu dituzu edo? Irribarra horrek dio baiet. Dastatu ditugu bai. Bai. Greziarren bati galdetu ezkero igual esango dizu... Beraien adirela? Pikea dago? Denian bezala. Bueno, esaldi honetan bezala. Pikea, bi taldeak begira, begira. Eta kaso orain bai, eh? Erdi argituta daukagu. Hiru erranda falta direnean. Libe, eta Inigo, bigarren komodina lortu nahi? Nahi bai. Zaiatuko zarete? Oain gozuz. Aurrera ba. Noiz izan da urten, ostegun santua, apirilak bost, apirilak sei. Sei. Zango nuke... Imarrek eta odeiek ere bautela susmoren bat. Baina, eskua behar, horretarako, ahal egintzeko bintzat. Libe Inigo, askatu nahi duzu esaldia? Bai. Ia ba. Libe. Ozen eta argi, edo Inigo, nor saiatuko da? Inigo. Finalak irabazteko jokatzen dira, ez ondo jokatzeko. Bai hori ze! Osando! Bigarren komodina upazuek! Bai, bai! Eta akaso filosofia hori eramango duzue finalera? Baldin eta sailkatzen bazarete, momentu zitsura polita du. Zaskibaloi lariak ere, animo, eh? Sokatirara bidean, Libe Inigo, berren da inuro gizamar puntu eta bi komodin. Aimar eta odei egun da goi puntu. Bueno? Alde handiak, baina edo zer gerta diteke, sokatirara goaz. Aimer Today, hasiko gara. Lehenengo erantzunarekin geratuko gara, azkartasuna ezinbesteko izango da, eh? Goazen mutilek, denpara. Beltzak ezpadira, zein koloretakoak dira xakeko piezak? Zuriak. Osondo. Libe Inigo, denpara. Zein misiok aurre ikusten du lehen aldiz emakume bat ilargira eramatea? Artemis. Ika? Aimer Today, denpara. Nola esaten zaio denbora luzeko ur eskasiari? Lehortea. Bai. Libe Inigo, denpara. Zein urtera arte du kontratuan aroa Uriartek Athletic futbol taldean? Komodina. Osondo, erabili duzu lehen da? Beste batekin geratuko zerete? Bai. Aurrera goaz, Aimar, odei, denpara. Zein elementu kimikoren ikurra da AL? Aluminioa. Bai. Libe Inigo, denpara. Zein izan zen klonatu zuten lehen animalia? Ardia. Osondo, doli ardia. Aimar Odei, denpora. Grimm anaien ipuinean nor da Hanselen arreba? Gretel. Gretel. Bai. Libe Inigo, denpora. Zeri diote beldurra zoofobia dutenek? Animaliai. Osondo. Aimar Odei, denpora. Nola izena du nazioartean ospehandia lortu duen eta death metal egiten duen Baiona inguruko taldeak? Ego Willis Drummond. Ojira, zein kolore hartzen du erabe baten aurpegiak lotxatzean? Horria. Bai. Libe Inigo, denpora. Zein lurralde dengatik esaten da jazaren zehazka dela? Estatu batuak. New Orleans. Zein ardo mota egiten da Getarian? Bakolina. Bai. Aimar Today, zegoen txanda, denpora. Zen bat hanka dituzte adar bakarrek? Lau. Bai. Libe Inigo, denpora. Euskal Herriko zein hiriburutan dago Paris 365 jantoki soziala? Bilbon. Iruñean, Bibliaren arabera nork eraiki zuen uholde handiaren ondorioak saihesteko ontzia? Noek. Bai. Barkure ematen edo, beharko dugu, Aimar Odei. Bizira ongo bat dugu behintzat. Momentuz, bizkorreta zuzen, segi horretan. Denpora, non bizi dira pailazoak, malabaristak eta magoak elkarrekin? Zirkuan. Osondo. Libe Inigo, denpora, nor da superramara bera-berako entrenatzailea? Komodina. Imanol Álvarez. Gaba ba, komodinak, denborak eta erantzun zuzenek izango dute orain. Oase mutilek, denpora. Nola deitzen zaio astean baina argitaratzen den aldizkariari? Astekaria. Bai. Libe Inigo, denpora. Nork idatzi zuen munduari itzulia larrogei egunean liburua? Julio Verne. Oso ondo. Aimar Odei, denpora. Zein da Nepalgo hiriburua? Katmandu. Oso ondo. Libe Inigo. Oazen denpora. Turreko zenbat etapa irabazi zituen Abraham Olanok? Bi.
Bat, zein taldetan jokatzen du egun Realaren arrobiko Antoine Griezmann futbolaria? Atletico Madriden. Bai. Bai, Marta Dei. Azken segunduak. Pasen denpara. Zein herrialdetan dago Zuia, udalerria? Araban. Osondo. Libete inigo. Segun txanda, denpara. Zein da Rosalia kantari katalanaren azken diskoa? Otomami. Bai. Aimarro Dei, denpara. Nola izena du Eibarko euskarazko astekariak? Argia. Eta kitxo, zein da Gipuzko eta Lapurdi banatzen dituen gai nagusia? Bidasoa! Bueno, bueno, bueno! Eh? Azkenia. Bi motomami hemen, eh? Indarra gartuta, Libe Inigo, 237 puntu! Aimarro Dei, 173! Ondo! Aldiak murriztuta atzetik, abiatu zaretela. Balantzea positiboa. Bai, bai, bai. Amaierarekin geldituko gara. Hori, hori. Aimarro Dei, estrainaldia, miluzen, balorazio bat. Ona, oso ona, pozik, gustora eta... Otsasi eta bero amaitu, orduan, urrengorako bero gauden. Zure kasu bai, pozik, eta urrengo ez abaitzain, haupa! Gerrik asko, gerrik asko. Libe eta Inigo. Pozik ez da? Bai. Inigo ez da horrela emozioak eta kanporatzekoa, kaso? Bueno. Bueno, ez da egik. Horrela muturretan eta ez gara ibiltzen. Ez, normalian ez. Bueno, interesgarria hemen finalean aritzea. Eta aspaldiko partez, bai, finaleratu, zarete. 237 puntu, denera, aspaldiko partez, txin-txin, diruaren hotxa, apur bat, 408 euro. Osando. Jotxalo, jotxalo, ez. Behartzuten eta. Behartzuten. Horain bai, finalean, buzakuan daukagu hori gehi, denera, 17.182 euro. Osando. Eta... Durangoko kurutzia ikastela, zer? Bezen txalo bat! Apa durango! Oso guztaren marazioetaz, oso guztaren! Eta batek, Libe Inigo, hau interesan zaizu, zure izena bideu batez? Alainek, esan du, txalo geroz eta fuerte agojo, uste dut orduan eta gehiago asmatzen dutela. Ah, jojo! Duan! Ondo! Kontuz! Ba... Jo berri txalo, asma ezaten! Ba, txalo! Arañen teoriari arraizuta ya banatzen dugu, igual. A ber, Libe Inigo. Superheroi izan behar da tarteka, milosako zakuan gordetzen duguna asmatzeko. Hori horrela da. Pasari izaliek? Ez egin zuzan. Bueno. Bueno, Superman esate baterako esagutzen dugu. Bai, basikoak. Kapa dauka. Bale? Zepadak izu hori? Baduela? Supermanek kapa daukala? Euski? Bai. Erantzon zioak? Osondo. Adidanok, gaurko ere muak. Kapa. Kapa eta maskara. Eta maskara. Supermanek esan dugu kapa daukala. Spidermanek maskara bat dauka. Batmanek esate batarako biak. Maskara eta kapa. Baik ez zian, seguro dut. Ondoren azalduko diren superheroiak, jatorrizko komikietan, gero zineman ere ikusi ditugu, baina komikiekin egin dugu guk gure lana. Jatorrizko komikietan bakarrik kapa, kapa eta maskara, edo maskara duten. Asmatu beharko duzu. Zortean, Libe, Inigo, egun segundo, denpora. Flash! Kapa bai. Eta maskara. Bale, bizek. Rahman. Idari pez. Bueno, maskara, segitu. Ez, maskara bakarrik. Bueno, ez teko tiari pez ipinago. Storm. Ez tekit behia kapa esan oman. Olan. Jarri kapa? Ez tekit. Bai. Azkatu behin, no, jarri kapa. Robin. Maskari bai. Kapa esan oman. Ez. Ego lezze, ego lezze. Ego lezze, ego lezze. Pili maskari, pili maskari. Iron Man, zer jarriko diegu? Kapa, kapa eta maskara, edo maskara bakarrik. Kaparik ez teko, ez da? Burdinezko zelagat. Ez da, ez da. Burdinezko kapa bat. Zer oso, hau, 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 hau,
Maskara, maskara. Maskara, bai, bai, bai. Hor. Hor. Kapa bai. Maskara esteko. Kapa bai. Temporada aurrera doa, eh? Esteke estagatzen, así que. Vale, ba, kapa bakarri. Marte hartze zaigu. Doctor Strange. Maskari deko. Ez. Eta kapa. Bueno, maskari egizpa deko aukera bakarra doa. Mar segundo. Vale, ba, kapa bakarrik ez dago este... Azken segundoak, amaz ezken milando laro eta mabi euro jokoan, eta... Hola. Denpora, bi benigo, jolas apur bat egin duzu, Superheroi bihurtuko ginateke, eh? Amaz ezken mila eurorekin, eh? Suertasko gazbel. Bueno, zalantzak, Iron Manekin? Bai, ez daka kapa ikustet. Burdinezko kaparik ez dut imagina. Edo, igual, bai. Egan egiteko burdinezko kapa bat. Azkuma, bai. Zartu. Maskara, Iron Man, osondo. Bai, metalezko gorputza du, baita maskara ere, gorria, horia ere bai. Igual bai. Horore super, endartxoak. Komikita baina. Storm. Storm. Ekaitza, kapa, zuzena da? Meteorologia nahi eran garabilen superheroia da hau. Guretzako Andonia izkuru li. Eko ze inestu eko lan. Eta kapa beltza darama, Stormek, bai. Mailua bai, Torrek. Kapa bai, kapa bakarrik, zuzena da? Bai. Kapa, mailua eta kaskoa. Kaskoa bai, baina maskararik ez. Haure, Trumoien superheroia. Hau behar. Bai. Doctor Strange. Zagutzen duzu da? Pelikuletan bai. Horai ikusi dut. Baino... Pelikuletan ez daka maskariarik. Esango nuke. Eta kapa bai, Inigo? Ez da besterik gehatzen. Bai, ez esango nuke gauzak ite ditu kapakin. Zuzena da? Ondo, zineman ikusiko zenuen Benedict Cumberbatch aktoreak antzeztuta, kapa gorriko. Hainetien egin duela. Superheroi eta ziru jaua aldi berean. Ezko gustatzen zaita aktorea. Boa, oso ona. Trukakia. Flash, Ragman, Robin. Ere bineko dugu? Aldatzeko tan Ragman. Kapa bakarik maskara. Euske, maskara bakarik kapa ez. Ragman ez. Nik ez. Aldatuko dugu, zer gustatzen zen. Bila... Ere bineko dugu, trukakian? Ragman. Kapa eta maskara. Bale, bai. Ragman, kapa eta maskarara aldatuko dugu. Trukaki erabili, Ragman aukeratu eta kapa eta maskarara. Dakargu, maskaratik. Aldaketa zuzena izan da? Ondo! Tradizio juduan oinarritutako superheroia Ragman. Golemekin. Lotura duena, eta bai kapa berdea eta maskara. Dara matza. Robin. Badakigu nor den. Badakigu zein da. Batman eta Robin. Maskara, jarri diegu. Bai. Kaparik ez. Zuzena da maskara, Robin? Kapa eta maskara, Batmanen moduen, eta Flashek maskara. Zertor kaparik, osondo. Dibe, nigo. Baina, heldu gara, finalera espaldiko partez, 408 euro zuenak, superrondo! Ikote, segi horretan! Etxe klaro, mil ezker erro bat jorren, gabon, musu banalari, agur!